Bideo honen bidez, herritarraren udal txartela mugikorrean instalatzen ikasiko duzu. Lehenik eta behin, eskana ezazu pantailan argi den QR kodea, edo sar zaitez URL honetan, v-g.eus/tmc-hut. Behin webgunean zaudela, gehitu ezazu zure txartela. Bi modutan egin dezakezu, dela herritarraren udal txartelaren datuak sartuta, dela ziurtagiri digitalen baten bidez. Jarraian, idatzi zure telefono mugikorraren zenbakia, eta hauta ezazu goitizen edo izen bat. PIN kode bat agertuko da pantailan. Idatzi ezazu nonbaiten edo ikasi ezazu buruz, datu importantea da hurrengo urratsean beharko baitituzu. Handi gutxira mezu bat jasoko duzu SMS bidez, telefonoan, esteka batekin. Irek ezazu mezua, sartu PIN zenbakia eta sakatu txertatu botoia, dena ondo dagoela egiaztatzeko. Honezkero, instalatuta daukazu aplikazioa, eta zure HUTekin lotuta. Txartela beti eskura izateko, zuzeneko sarbidea sor dezakezu zure gailuan. Oso ondo, instalatu duzu dagoeneko aplikazioa zure mugikorrean. HUTi buruzko informazio gehiago nahi baduzu, sartaitez hemen. www.vitoria-gasteiz.org/HUT